hilabete kanpoan, eta Australian. Eta, bueno, hango ebilaldia eta hango animalita gauzak erakusteko okuritu zitzaion, emanaldik atumakia edo bi. Ikusiko dut, bigarren hori... Eta horrena da, beha idatzia, esplikatzen, hemen bideo horiek eta hainbeste hilabete eta eman dana, nola laburbildu du no. Osea, venga, ire kontura. Eskerrik asko. Bueno, arraza dut nahi, horreneko gauza eskerrik asko etortzea dira. Asko etortzea dira. Eta, bueno, hementxe nahiz, batzu igual ez dizuet ikusi, itzuli nintzanetikan, ja, lau hilabete badia itzuli nintzala, eta datorren hasten barinkoa berrize, así que, bueno, eskeneko momentuko, bisita. Eta, bueno, pixka bat azalduko izuet, Aitorrak esan duen bezala, 8 hilabete pasa ditut Australian eta Indonesian eba jo naiz. Eta pixka bat argazki milak argazki eta ditut, Eta, nolako laburpen latinet, bidai guztiana, argazki guztiana. Eta, bueno, oaintxe pasako izuetanak, hasieran pixka eta salto ematen ingo izuen nire bidaia nola izan dan, eta hola, hemen dakazuen mapa bat, nire Australiako mapa bat, eta berdez markatuta don guztian nik indetean ibilbidea izan da. Eta gero hemen dazkatzu ere gero nahi bazue bukaeran behitu, hemen ekarri ditut nire apunteetako, liburu iska, gero pare bat aluk egan Australiatik ekarritakoak, Australia erditikan, amendikan ekarritako ondarra, munduko erreka zarrena ondotik jasotakoa. Eneko mapari eskerren eta gizar uste dago besti ikusten. Estor guztetan, egin nahi. Hortxe, bale. Nik ez ikusi, bera. Harrik eta karrikiu, bumeran adakazue, buskatu nula. Egitzen, bigarren atile egin niola, buskatu zan. Eta, bueno, pixako da. Jakin dezazuen nik itzaldia, prestatzen ez bukatu, ez da amaigabea da dago. Baina nik nahi nuna da, erakutsi han ze desberdina dian gauzak gehiago itzaldia bukatzea baina. Orduan, gaur emango itena, ordu terdik gehien ez herriet, itzaldirako, eta ordu terdien emate itena emangoet, azaldukoet, eta hortikan aurrera ja, ostiraren nahet beste saio batin, batzuk ezin dugu gaur etorri, beste batzuk igual gogoak ingatu dira, baztakit, norkak ikusi ezala, eta ostiraren berriz etortzen aukera bat emokazue. Aztikan entzuten dituzuen soinu horiek grabatu nituen soinuak, naturan entzuten soinuak, eta bitartea, pixak ambientia ez eramateko. Oan isildengo txori danak, eta... Bueno, hasiko naiz, ez dela bilakatu. Bueno, aukera bat argazki hau gehien joditen paisaia edo gauza Australian izan da, iluna barrak eta egun zentiak izan dialako. Eta itzaldian zehar, zer desberdinak azalduko paisai desberdinak eta beti eguna bukatzea denean, ipiniko hori. Argazki bat, momentuan ateatako iluna barra edo egun zentiak. Horreneko gauza pixkat, tokiak sartzeko, Australia urruti dago, mapan iskin baten ikustea, gauzak emate txikia diala, ez dut handik. Ikusteko gutxiko bera, Europan tamainan dakala. Naiz iskin baten bastartuta bezala dagoen jendeak esatu, Australia zoaz, bisita osazu ez dakin zein. Ez da hori. Hemen adibidez, hemen goitikan honera bera, da Norvegako puntatikan, Cabo Nordetikan, Grezia dago distantzia berdina dago. Eta hemen dikan honea, dago berdina, Lisboatikan Kaukasua dago distantzia berdina. Orduan, bat hemen baldin badago, eta bestia hemen, hemen 18 ordu, 20 ordu distantzia dago kotxean. Orduan, pixkat eskalak desberdinak dira, hemen. Eta gero hemen dago, izla txiki bat, ez da ikusten, ikuskoan tamainana. Pixkat eskalan sartzeko. Orografia Australian da, gehiena laua da, oso lur zarra da. Orduan, erosio handiak jasandako lurrak dira. Hemen, batek izan ziren erdian neonen izan ziren. Beti esateia Australia mendik ez da gaula, baina munduko mendi zarrenak hemen da, eskau hemen 200 milioi urte baino zarragoko mendi da, eskau hemen. Hori beste inoen ez dut topatuko, eta horako gauze, ez dut izkian hangoak.
Eta hemen mendilerro ondilena izango zen, Great Dividing Range izango zen, hemengo divisoria ego izango zena. Eta hemen dago hango mendi altuna, hemen bai dakat mendi hori jonun noski, nire urtetan, eta arriba jasoro lan dira, puntatiko. Eta, bueno, pixkat ikusteko, hau dana zona batzuk hemen inguruan, itxasmenetik berak daude. Eta, munduko, hango, jarri gabe, hango zea, hango mendi altuna 2.200 da zoze dazka, ez da hain altua, bentzat. Eta hemen dazkazuak gutxi gura bela klima desberdinak, gorrilla deserto izango ditzake, gero sabana inguruko marroi hori, goian tropikoa izango zen, bi garai dazkana, epoka de lluvias, epoka seka izango zena. Eta eskubikoa izango zen klima mediterraneo, eta behian, Tasmanian, uarteko eskubiko uarte hortan, izango zen hemengo klima antzeko bat. Ebai, beste bat aitatzeko beste zoze. Beti hori ikusten dugu zoze berua dela, zoze bero ikiarri deula, baina erdilean egon itzanen, 40 gradu entzizien egun baten, baina behian egon itzan, eta mendialtu nahi egon nuen, uda zan, eta lurrak egon itzan. Orduan, nik bezala da, Europan bero hileu, oda hotza hileu, Espainiak hotza zegoetan, bero hileu. Eta gero neguan burgo zagutezea, eta ikusten hotza bat duzu. Baina hori, hane bai ez aldana berua. Hane hotza hileu eta goian egitea egiteitu ikiarri, eta hola eta bat. Eta bueno, pixkat hemen resumi bat bideiana, Danea, hau da ibili alde jainuna, hori aldaketa batzuk initun, hau baino lehenago dibukatu genuen, itxen. Eta gutxi bera 15.000 kilometro gidatu nituen, Australia guztian ziar. 8 hilabete, 3 hasta azte hola Indonesia pasen nituen. 8 hilabete, 3 aste Indonesia pasan nituen, eta bosteun da ikusi nituen hegazti espezie kopurua. Hoi da, esan gura esuna zenbaki hori da. Gero Indonesia gehitutare bai, ia 6 espezie ikusi nituen danea. Eta bosteun espezie ditatikan, Australian, ikusteko zer ezberdintasun daun ernitzeko tokitatikan. Australian lehenago, baino lehenago, 40 bakarrikan esan ikusita. Ernitzeko guztiak berriak ez. Eta hemen da kasua abiskat, han nola banatzean territoriok, nik hau ikusiet, orduan, illa danak ikusita azka, territorio guztietan egon da nago, baina hemendikan hau falta zait, eta orduan, itzutzen nahi zenean, abek azarte egin. PowerPoint bat ezin izan honin, argazki gehiagi daude, eta handigila dira, eta orduan katia bidea. PowerPointat. Bueno, ja ziratikan, hau izautuko zuetotia bat, Bilboko aeroportu da. Eta, erten, eta hemen Donosti. Australia ez da, baina, diren behatzen. Eta, hau da, zuritxeak nintzen, zuritxeen 45 minutuko eskalan demo mantzian hartzeko egazkina, eta Singapurra zuzenian. 12-13 ordu egazkina. Aldatzen zehatu ez dakizu ibiltzen. Singapurretik handio ia Brisbanean, Australia, beste 6 o 7 ordu. Zuzuaz ia 1000 kilometro orduko egazkinan, behitzezu behian, eta petzatzen, aurrein gaude bat. 12.000 metro eta alturan, ez da inoiz aldatzen. Asia guretzen nahi zera, India, Iran, Turkia eta zean guzti. Ez du, orduk eta orduko zatzea eta emato toki berdenak. Eta hau da, aurreneko irudia Australian aukien da. Ebila entzun egun hortan, pena. Baina, aurreneko zeik ikusen dituna, bizitza ikusen nuna zan, enara bat izan zian. Bueltak ebilizeala, han deitze joe, welcome swallow deitze joe. Alegia, golondrina de bienvenida. Eta gero kontotu ditzen zatik antzola hola, bastar guztetan zadola. Edo zatetan, antzatzen. Eta gero ja ere botetan kanpo, oitaren hori kutezan, zatikan Brisbanean kutezan, eta Gold Coastean ere bai kutezan. Eta, dana ebila, zuaitzak oso xelebriak bai, dana desberdina. Arretan entzuz deitu zian asan zuaitzetan, eguneko 89 postua ez du lagatzen. Hemen bezala, hemen ez bezala zanen. Eta horreneko tokia, nik goizeko zazpitan nahi nintzen Australia, hango goizeko zazpitan, 2 egun tardatu nintzen maiatzen. Eta, claro, ebila, ordu batak arte ezin albergian sartu, ez zien lagatzen. Eta ordu nik behar nun, ez ukuzan motxila gaine, eta bestak izan motxila eta trastek egin gainea, nun baiten egon, ebila izula. Bueno,
bakarrik ganeon, parke honetan, da hostel onduan, parke hau zen, da mentxe egin nintzen, bueltaka, pasian, da hola Jesukriston zuaitza zauden, sekula ikusitako gauzak, bueno, hola, dana oso montatuta, hemen ikuste ez dana. Holako pasarela, batian hiri erdien zaude eta oian zaudela emateu. Holako barrutik antzuaz, eta emateu baten Japonen zaudela, gero zeran, Kongo belgan zaudela, eta hemendikan pasatzea ganzu, izkia gila. Eta gero, hiria bertatik bertan, antzea daude, raskazilo guzti, eta mentxe lasai hotiak gazu, inorrek latek eman gabe. Eta gero, azizian aurreneko animalik eta ikusten, albe, ebai, bastar guztien daude, emateu guztia dala, baina holako ondila dira, okeilenak, eta hori oso gertu ikustea, ez dira bat edurtzen animalik batez egirikoak. Gero, abek, askok ezautuko dituzue, abek, beste espezie bat da, hangoa da, eta poiatean nun, nondik anara, metro batea, txitaka eskok inertzian eskal, baina hitxe daude. Eta gero jardinetan, ata gaude, jardina, pasian, eta inorrek ez dira zer egiten, jendeak kasik ez dira egiten animaliai. Gero ikustez olako kontraste ikustezu, atzian olako eraikin handi bat, hain modernoa da, eta hemen dakatu ibiz bat, soiz baten hilo da. Gero, ata beste xelebre batzu. Ubalroiak, beste izan batzu, dana ezberdinak. Haure oso arrunta da, ezin dizuet ez da azaldu zer dan, ez da gertuko animalik ganan. Itxurale bat dakana. Gehiago. Eta hau, eko adazka, baina ez da txoria. Hau, baina gehiago ez ikusiko ez nuen lehenago, hau da zorro volador. Fruta jate baina sauzarrak. Eta hau zen irilan, Brisbanen hilabete pasan nun, kotxean bila. Eta antzan, hango hosteletik ateatako zera bada, argazki bat, eta eguneroko zera bezan, eta iluntzen nahi zala, saguzak guztik atatzen zian egan. Emate zuen kuartzak hau da zera, Jesukriston bitxoak egan pasatzen, buru gainetikan, eta jendia izaten ilamen, mira un murciélago. ¿Qué? Eta zian, eso no es un murciélago, eta zian. Zanak, dendurkuta. Eta hau, da hango hilargia. Buriola da. Arkazora da. Hemen, nahi argentinoak esan ziren izan sekula fijatu, noski bukola ikusi dela. Argentinoak esan ziren, ego emisorion bizitela baita, behiek untxitxo bat agela. Belarria, eta buko. Untxitxo bat agela, handik mauzei ikusi dela. Eta, hori, hango hilarria arkazora da. Eta hau da, irila bizitatzen hasi nintzen, eta hau zehon, hostel onduan, dana baliantez eta karretera zementu singulau da, baina antxe zauden, kolonia bat, irizanak. Erdian, kabilakin, txitakin, dana gozauden, bikotak. Eta hemen, barandila bat zen, zubi ondatikan, eta ez barandilan danak irizako lakarek, eta batzaretzen ondoan. Gero irilan zutezea, eta dana da, pezetezula. Hau, zeintzuen aurrena, gero zeintzuen, hausatik jarri hemen, gazea, bestia, hola bea. Bueno, dana lio bat, azte zapentzatzen baina, ez zentzu daka hondekoan. Dana, arraroa, hola, hilak, egun metroko eraikinakin, apatian hemen, Elisa dotole bat, erdi-erdin. Eta, azte zapentzatzen guan. Hau da, etengabe, sentazio hori esatezuna, ez zentzu daka honek, dana oso aldrebeza. Eta gero, errekatik oso pasea polita zegoan, hau zuri bat berriak Galizian, han, Londreseko Londonaren berzio australianoa. Gero eraikin berriak aizean niten, gero apirilean bueltatu nintzen Brisbanea, aia aurretu da zegoen, holako eraikin gehiagizkoa. Eta gero hori, antzan, hau zen pixak utzu bat, antze hona. Erreka ondon, han ondartzaputeko 2 ordu gidatu berri jozu Brisbanen ez da ondartzea ikertu. Eta, alternatiba bezala, hori gezteko berotikaneo, hau itzuen. Gizurreta asko ondartza da. Eta hau da, nire hosteletik antzeon biztak, egunez, eta gabez hila bat ezan. Politia zan, errekandotik gabez putia, azkenean egila guzti zerrezuaren ezalatu. Hemen daude gruak ebai dena argikin, hau da honan bezala egitzen zituen ebai grua behar. Eta errekatik apasiatzen zinon, eta zubila kolorekin, eta dana koloretakoa. Hau, kargin faltura gara batura.
Hau da, igina bestaldean zeon parke botaniko bat, dana egoiago grande. Zuaitzak da epoka viktorianako zian, jardinak zian. Eta zuaitz batzuk ikiar handik lehen da 50 urtekoa zauden, baina bertan, zer? Horre, ikiar handik, raskasi lauek. Zer, parke ondo. Uso xelebriak handorrakin. Hau Pikondo familikoa da. Horrek, atatzei du, enborrak eta enborratatik bera egiteko, zer hoik, luze hoik, adar luze hoik. Habe, lorikoak dira. Lorikit deitzei, Rainbow lorikit, lorikoak lorikit. Lorea gatik beste dira. Eta hau oso arrunta da. Mateu, jangoikoen kapritxo bat dago. Gandara egiteko. Hau txikila baina lupa. Horrek atakat ditezuzun, behin baino gehiagotan burun emantzia. Eta, zoiz gehiago, ikiarra handik, indioteak bat, basian kaletikan. Horrek bai zautuko dituzue atalarrak, igual, gazeta sozak izuenak atalarrak zautuko dituzue, hango espezioa da, honen ikustezana. Horrek kukaburrak dira, horrek zaratak kriston atatzen zuen. Hor zinean goizeko bostetan nola bueltaka eta hori. Hasta zian bueltaka. Eta joezuz, baina ez natu dira aluarek. Kotxe gainen tokatzen bat zaizun lotan. Hor txekatzen ziren. Por cierto, ez eta itatu. Kotxea erosin nun. Eta kotxe bizitzen egon nintzen lau hilabete kotxe barruan. Jo, 8 hilabete danea, baina hosteletan ebai egon nintzen, Indonesia egon nintzen ebai. Baina kotxe bizitzen egon nintzen, eta orduan erosin bastarretan gehatu eta antxero egiten. Orduan horretik, kotxe gainen tokatzen zeskean abek edo beste animali bat tokatzen zedan, zarat ateatzen eta horretik goizeko guztetan, argitze zameako, antzea, esatzen nintzen. Alarma jarri horrek izan. Eta hau da, erreka bastarri antzeon zea bat, beste pasia bat eta zerri. Manglarrakin amin aldamen. Hau bada, eremu subtropikala da, orduan ja manglarra iristea, eremu hortan. Gio pixkat behirago, ja Sydney alden, hori ja subtropiko kanpo gertzea, orduan han ez da ikusten zailan, manglarikak. Berriz dinosaurio hau. Eta hiritik arteatzeko aukera bat beste izan nun. Eta bastante lotuta egon izan da kotxeak inda luzegi funtzitzean kotxe eroste hori. Eta bueno, eremu batzuk apun izan, hiritik bastante gertu zaudenak. Oinez hunda edo trenen hunda edo bestela. Aldeatu nintzen lako tokita. Eta hor onduan, horria daudela, kale bat daola eta zea, hor poste bat zeo, eta goian, arrano arrantzalian kabie. Guk hemen deitu Jesukriston diru guzteitu, Jesukriston lan nakartzei du, arrano arrantzaleak umatzeko, gio kale egiteko, eta han, poste bat jarritan, nahikoen. Hau elanio bat, ez hartuko zuen, beste espezia, tanto zoreakoa. Bertxintxua, zanka luzek, beste klase bat, urolioa, beste klase desberdin bat. Hau jakana bat da, asko beste eskotakin oso da. Baina, gazti hau, urretatik jangoiko bezala, Jesukristo bezala urretatik gaine ibiltzeko kapaza da. Guzti zuen hankarnola azkan bietzak. Bietzak luze azken. Eta hor du, nenufarran gainetik ibiltzeko gai dira. Nenufarra edo beste godillo hau. Martin arrantzalia, ez dula arrantzatzen. Eta zerak atzei duz, Juan Gilak eta Zamorro bat ditu. Hemen zauden, 12 espezie ustez Martin arrantzaliak eta 2 bakarrik arrantzatzen zuen. Habe, genara arantzekoa gira, ez dira ez da familikoa, baina ristra gara. Eta, habe, estijaliak dira, horre bai, ez da gizien bat espezia dauden, berrokean behartik gangora. Eta beste parke bat, hau da, hango animali alubera. Hau da, hamengo mikan antzekoa. Eta kale entzua zela, holako kartelak ikusi jazkazu. Zu, garaian, noski, oain segurazki hasikoa garaia, oain udaberria datorrela, hamengo azkera datorren bezala. Eta kaletik amatik hasikoa zen, hau ikustu behar zenon, argi bili. Hamen jartzeu, saiatu ekibiten eremu hori, oin ezin korrika eta ez biziketan pasa, eta zure begilak tapatu, burua eta arpegiak. Orduan, nik horrenak, kalen neola ikusi non bat biziketan, kaskuan, eta brida batzuk zezkala. Hau jota do. Eta urruna ikusi duen da,
bueno, egun batzuta ikusi nun berriz eta zen, oino, nire ez dauka. Eta, gero ikusi nun, jende gehiago eta gehiago eta gehiago, eta holako baten kontuatu nintzen, txoria batek azala. Berritaz azken, txoriak berritak ikutu eta atzea egiteko berriz. Baina han imo lotzik ez dake, gaztik, eta han, benun, zortzi hilabetetan, inor ikusi izen, estiro deitu ez kopeta ikusi zerrek. Orduan, normala ikusai, gaztiak, edurrik izateak izakinen. Beste mikan tankerako beste bat. Hau zan, manglaretan zeon pasia bat, pasarela bat. Han, ez dakit nutinan atea zuen ditua, baina kriston montajeak ditue, ego zein berdemuna ikusteko. Beste martina arrantzale bat, honek arrantzatzeu. Eta hor, manglar kanpoan behatzezan, hauduraren bat. Hango gaztiak, moko zabala, han beste ezberdin bat dago. Hango antxetak, kaio txikik, eta pelikan bat. Eta aukera bat izan nun, Brisbanetik ateatzeko, deskonektatzeko pixkat. Eta lagun katalan batzuk genituenan, eta han egon da, ja martxa iman ebenago, uarte bat bisitatu banan. Hemen da hona, bueno, ez ezak guztat, txikita. Eta orduan hartu genuen trenak, autobus bat, gero ferri hon daleatu ginean, uarte daleatu ginean, eta autobus bat hartu genuen uarte beste aldean jokuteko. Eta azkenean daleatu ginean, 3 ordutak gero, daleatu ginean uartea. Izurtek ikusi egituen, hola ere bai. Kilometrok eta kilometrolako ondartzak. Hemen mundu guztia kotxea bentzela da, 1 metro ibili, eta urrutillo ez. Danak hola dira, Australian gutxi gora bera sentsazioa ikantzian. Eta hau dana ibiltzea kasu, eta inorrez. Nik gauzak utzi hemen, antxeko nintzen korrika, aldun toki daño, eta vuelta. Pake guztia, hemen ikusi ezin dan zer. Hemen, zer gehiago, areakun ginen, beste gauzan artian, esan ziguelakoan basabizitza bertan zenekala. Brisbanen ikustia eskatzu gauza batzuk, baina hortikan aurrera ez gehiago. Ere urbanoa da gauzki. Esan ziguen kanguro zaudela, kogalak zaudela, tordokak ikustezialak, ikusi egin joan tordokak, kangurok ez, Brisbanetik aldein nun kanguro bat behar ikusi gabe. Baina, hola ibili ginean, gero ibilbideak zeuden, karreteran, herrik etzeon, dana karretera asfaltu bakarrikan, da ondotikan bide itxurrak eta zeuden. Eta, holako baten gizon bat ikusi genuen, zuaitz baten azpian gehatuta, fiziketan. Eta holako baten hola intzikun. Hoi ahatzen zikun. Aliatu, eta gutxira, ikusi genuen, hala. Ikusi egin zuen, atzaparrak nola azkan. Eskua hola jarri, bidea zola azke, eta guzti egiru gula parte. Eta hankak, edo aizilo desberdinak. Egarrikaien ginen ez erratea, arrexi gantea. Ikusten, atzaparrak nola azkan. Eta hortzi zeon lo, eukaliptuak toksina badaka, behi dorrogatu ideiena, eta horretik aniteu ero, hainbeste. Beti daude, inglesez high ezatena. Alegia, zartu zara ezero. Eta, geotopusan zai, horako baten laguntxo beto bitzaigun, egabera bat da, baina, hango xerebre bat. Jesukriston zaratatzen buena, horre bai beste animali bat zaratatzua, eta bertatik bat da, ondo onduen. Argin xerebre zen barraka. Eta, jarraitu genuen, beste azkeneko toki ikusi genuen, argi volkanikoa, oso kongo xerebrega. Hemen, nik behintzat ikusi betera. Itxasnikak, bila bat, gero bai izan, miru bat da, arrantzatu izan miru bat. Beratza ondila noski, mundu guztian ikustea, bai hemen eta bai han. Beratza ondila hor txezio. Eta, ja azken egunan, bezperan nola, ja azken toki bat bizitatu nuen, Brisbanen. Eta, parke botanikoa zen, ja hilean kanpo bat izan eta oso ondila zen, asko ondiko bezala. Hala zoen, hau enara esan deten alena. Enara ongi etorria, ongi etorriko enara. Eta, kakatuak. Zore bai hemen txezoen indio jarrako zoitzetan hilota. Hau pikondo bat da, pikondo mota bat, fikus bat. Eta, enguretak akatzean artiku. Usten? Fikus auriculata. Sudeste asiatiko. Usten fikun akatzean, enguretak akatzean. Eta gero putzuk eta eskailerak, pasia, hola, egurrezko pasarela, eta bueno, usten montatzen zaken. Hau kakatua da, Australiako kakatua ugarilena. Arroxa, zureitzan zurezu zulo, betosun kabilekin. Eta hau da invernario bat, zehonen askotariko bat.
kaktusak zuaitz formakin, kaktusan eremu bat, horretan lehorra, uri gabe, eremu berua, osatzen zen gabero egitezun, bromeliak ebai. Eta, bideo bat beste badakat, beste, eskursatuko, hau ikuste hartzeko. Oso barrak soinu bideo bat. Nik arte, zikula ikusi da. Australiako kostalde honetan, ekialdeko kostaldean, hoi hondartza guztietan, oso arrunta. Eta, ez haure bai. Zan dizueten hori, buruan atakatu zian egun batzuk gero erdi eskortatezuna eskutik. Eta, bestela ez dakit, beste gauza daude, pasamos. Ja, nire bidaia, kotxe hozinun, eta nire bidaia zizan. Aurreneko toki jara izan zen, Nusa izeneko toki bat, sekula ez denio nahituko, baina han mundu guztiak bako zitzaitu. Gero jatze zen, eta beste toki bat gehiago, baina hori. Fama bilaka. Eta zan, kale bat, eta eraikinak alde bana, eta listo, beste ikertzen. Eta hori, bateko urte guztiak gabonetan daudela, gabez, zuaitzak, argi ikazak. Beti gabonetan daudela, bateko. Baina, oitura da, ez dakit. Baina, bolitea da, argi ambientea ragatzeko. Baina, aldatu nizan area, nire asmo etzan morkeatzea. Baina esan ziren, bueno, merexin gertzen, bolitea, zera bestia, gehienak etzian egon, baina ganako nire. Eta, aldatu nizan da dana ebila izun, txerrik bat. Goizian ebila guaintekan, geratu da, esan no. Bueno, lau hilabetetan gero, etzian egitan tanto bat behar egon. Baina, aurreneko gunan tokostea. Aldatu nizan, eta, pasi egingoek, jantzin nola, txapeka hondi bat, eman nuna, ez dakit nola, baina, gero txaparroko behar jantzen ditu, da antxekun izan pasia. Hau ikusi nun, gehienak ez duzu jakingo, baina hau da, Sata, txotakabra zerderaz, horren familiko, o gertuko, egazti bada. Eta hori gartzea, gorretan gartzea, adarretan, eta beste usatutako adar baten antzartzeko. Gendik gartzea, horrezko ematen, baina toki datzotak mundu kantatzen da. Eta, hemen gentikan eman du buelta bat, lurraxoa eixoak dira, ondarrez, hankautzikan ibiltzeko primeran egia esan, eta ondarrez entorrezko bezala zen. Hau, beste fikus bat da, zuaitzan inguruan azteana, eta gero zuaitza barruko egitea. Gero, dengo emate bait esplikazioa sakonako emango, honena. Eta, ja, bidea jarraitu nuen, olako karreterak, zuaitzak bai beste mundu bateko emate bai formak eta zea, oso politia. Eta, kartela hau, nik uste aitatzeko mokoa da, kartel hau. Kartel hau jartzeu. Slow down uste jartzeu da, eta floating area, alegia. Mantxotu, urraski ingatzea da dukatan, alegia. Batek zurik ez daki ezartian. Orduan, karretak itegola, gerri zegoela, eta gero ebile dago, izorrai horkatu berko zean, eta itxengo ez du errekatun arte. Eta hola da, kartel bat bestia, etengabe, kartel hori da. Eta, gero bai gobarrak, karreteran, Jesus, geratu gabe. Gaina 40 kilometro orduko arte gehatzen zaitu. Gero ez da hola ezarri baina, eta aurreneko, bigarren gaba pasan duna zen, beste camping toki bat oso arrunta dela bide bastarrian, besto mogukua, baina oso ondo montatuta. Pulmunak, zubakin, zea bestia, hau zegoen, karabana bat erosi berri izaken jubilau bikote bateko. Brisbanen eta itxea bueltatzen nahi zian, 100 kilometro ezken bidaia, eta gorte gatu zen. Eitzeiten behiekin, afaia intzien azkenean. Bero jamen, ez nortan. Vale. Eta hau dan, karako txelebrat dituzun da gazia eta nire, baina, politia dituzun. Eta gehi ikusten nun beste animalia hau, geho bideoa dakatela, gaiatutzeko izuet. Hau da bandikut bat, da hango arratoi handi bat izango izan bezala, baina martzukia da. Eta han gutxi ikusten ditu nolakoak azkenen gaukera dira zaila ikusten. Hau da, nik egosin nun zeladana kita, de camping, hola da, hiriak, uzpentzara. Eta horrekin hiri nintzen, bidai guztia horrekin ninen. Eta zoze behirua jan nahi banon, horrekin bizutzen hona. Nutella eta atuna eta patata jatia eta patea pixka zoze berotzeko. Pixka, zoze mina jateko. Eta hau, segi karreteratik anatean nintzen, eta beste karretera hau zion, bide bat da gaztan egon. Hau da, baina mugimenduan. Eta
hori, dana lurrezkoa, atatzen zinean karretera generaletik izango zala, Amerikan Madrida dikoan autopista, baina bi karriletakoa bakarrikan. Eta bidetik atatzen zinean eta dana hola. Dana, uarte guztian, Australia guztian dana hola. Karretera bat asfaltatuta eta gainontzian aldeatu. Aldeatzen zera, eguzkia atatzea, hain beste maite dela eguzki hori, baina han, seguru, ez zuela azkenian laguna handik izango, eguzkia ez da zuen laguna izango bukaeran. Hemen goizeko zazpirako izango zian, oseirak, ezkio, eta ia berotzen hasi zuen. Horako toki baten ikitila, zuaitz bateare ez. Berua egiten azteu, eta itzalik ez bat zuko zen akabo. Eta honet hori nintzen, propi jokatu nintzen hemen, zeolako txori bat, txiki bat, hemen bakarrik ikusiko nuna, nire bide guztiak. Gatu nintzen, hau ez da, hau txirta bada, hemen bai egitzea beste prezio bat zudo beste egaztixere horregat hemen ez da hona. Hau itxoia da, buitron, hemen eba da hona, eta izena ironikoki jarri ziren, buitron, horako txikia da dago. Eta hau da txoria, ni bilatzen duna. Hala, txoria eskaz bada, baina, bidaian ziar, nik azaldu nun, txoria ikusi nun, toki duntan da. Ostra, hoi suertia da kasana, hemen kauen, baina ikusi gabe eta. Hola xe, eta txori txiki hau. Eta agi baiatu nintzen Rockhamptonea, hor izango litzakela gutxi bera. Hor, bueno, distantzia asko ez ekin egia esan. Baina, eta antzeon, hua dago, Rockhampton dago justu tropiko de cáncer, parian. Alegia, bakizue lurra, rotatzen inguruan, arabera, inklinazioa ez du galtzen, baina azkenean eguzkiakiko inklinazioa bai aldatzea da urtean zehar. Eta tropikoan, baldin bazaude abentuan 21 batean, edo ekainan 21 batean, tropiko justu parian nengo zan, eguzkia, eta eguerdiko 12an, eguzkia goitik mango duzun, eta itzalik etzak mango. Orduan, hori da, toki horietako bat. Eta hortzean, zera bat, parke botaniko bat, eta Jesu Kriston dako hor ondon. Eta bizitzaz bete eta noski. Eta oso politia, eta lehenako txori iguala, beste toki baten. Hau jakan ere bai, lehenakoa. Eta, bazkaldu, noski, 50 ez dakiz marra duta. Jesu Kristo rumena dira, gaur bezalako gutxi gara barrun imotinatu. Eta, hamburguesa batzuk, eta, bueno, zoze behu bat daten. Eta, urrungo egunean, belainoa dana jaikin izan belainoakin, jo pixate altzazala bereze, eta aurreneko kanguro dut zintu. Zengo zuen, jo, azkenian kanguro bat, hainbeste hitzeitu kanguro eta Australian. Bueno, azkenian milaka ikusi nituen, Hasieran kostokitza egon, baina milaka ikusi nituen, bastar guztietan daude. Kanguro gehiago, hainara desberdin batzuk, pintxanak ebai. Eta horrek itxura desberdina aldatzen hasi zen kostaldia, hemen, handaulako Gran Barrera de Coral, aztea Australia punta-puntatik eta erdiraino gutxi gora bera jaiztea, 2000 kilometro baino bera azken luzea, munduko handiena. Eta pare horretan itxaso askoz lasaiago da, olatu oso gutxi daude, ikaitza bat inbadu bakarrikan daude olatu. Eta manglarrak azteia bera, lehen zela. Eta itxura bat zeu. Marea jaiztea, eta ikierri urruti dute aurra. Eta beti, ongatzen guztitan, oila guztitan, abisu bat ondilean, kontuz, akatu ikoizuen animaliak egon laizelago. Eta hemen kasu honetan daude, box jellyfish dala munduko marmota igarrienak. Eta hemen dana sartzeizu, deitu 000, hemen bat badi dala. Eta horako gauzak jarri zazu ostina, ez dakize, bakize, bueno. Hemen txori daude, txilitzu bat, beste itxasnika bat, berbeltza. Ondartza museo guziak inorrez, txorila bakarrikan. Eta herri bat dauan euskaldea, baina herri bilatzea, ez dira inoa gute. Eta hemen bai puliska daude, txirriñekin, bar. Hemen bai beste txori bat, igual inorrek ez duna egautukoan Pazifiko bakarrikan dauna. Eta aleat nintzen Makaia, hori gutxi gura bera. Eta, azkenean olatu bat zagoa daude, baina lekaitza zutorrelako. Uste zuen marea jaiztea eta antxe jutea gura, urruti-urrutirat. Eta jetxin izan horrega eta guztietan txibilin izan, eta bakarrikan niman antxe behar arrantzalia, puliska, zea, eta li bakarrikan. Baina, bueno, a ber, hau ia hundi baten onduan da, ez pentsa zala. Eskerrak eraman ez den etorri. Zortiak azuek. Eta,
ondartzapun, bainatzea, eta ara, beste sorpresa bat. Claro, kriston begoa itxeu. Baina antropikoa da, ez agula geldik handa honez, katiatuta hor artean da zea, sartze zaureta sopa baino beroa da. Orduan freskatzeko aukera ikutsi da. Eta hemen ebai, hemen zehaztu gabe, irudia moka bada, baina esateu, itxasokoan ikatzei zuen animaliak nola ezke, jarregila zehaztu gabe. Ezan daizkela hori, edo raia horitakoa, estena sartu eta akatitezuna horitakoa, korrontiak ebai, bazpare. Eta, hemen, krokodriloak ebai. Hau zan horraztezian krokodriloak, hortikan gora. Hortikan bera ez zauden krokodriloak egin. Orduan, zine japutez bazerret, lasai. Brisbanen, ebai, lasai. Tropiko dekantzeretikan gora, hasi bertzeatik eskatzen. Baina bestela, behian, egualdian, eskizkatu lasai, eskizula ez dut. Marraskoa eta parte. Da hemen zeon, bote bat, hor barrun, ontziotan, bote bat zeon barrun, eta ospina jartzen zuen. Zoro zerratatze bazan, botatzeko, 0-0-0 deitzezun mintatean, botatzeko. Eta algo aiatu nintzen, nik deitzen baino lehenago eungela, eungela bilekin. Gero aiatu nintzen, da iungela, bentzun. Eta, esaten nien, eungela ez hau txaldezu eta inglesez da. Dice, zautzen lako da, bai, txori bat dago mundu guztian hor bakarrikan ikustean. Iangela, zaten ziren. Eta hori, eta gero erakun nintzen, pasatzen Iangela, zaten zuen. Bueno, bakoitzak nahi dugu izatea zatu. Eta hori da, toki altua zan, behian bero ikera zuen, hemen asko zobeto zaten zan alturantzeolako, 7-8 metro bitartian nola zan, alturantzeo nola meseta mokoa zan, dana horian tropikala zan, eta hor, zeon, esan enten bezala, txori bat hor bakarrik ikusten zen. Eta hori, olako erreka zeuden, erreka fresko zeon, da hor, bat zeon, freskatzea pixkat, ezkerrako namaino bero dut zula egiten, bila esan, baina. Baina hola, oso paradisiako eta oso telebistako zeak, pelikuletako zeak, hau txantxan hori bada, txantxan hori bat, beste txori bat, zaratatxoak, errekak bai oso politak, oso paketzua. Argazkin ez da inor, baina ez da olako inor. Beste toke batzutan, buelta artean ematen hon jendia esateatzeko, eta argazia eta zen, baina hemen ez da inor. Eta gero bestean, apin arrantzale bat, bigarrena arrantzatzen hona. Eta nintzeko guztiak ez du arrantzatzen. Errekak gehiago, eta sorpresa. Aiaten izan horrea, eta zubi baten esan ziren horrea honen eskio kritikan, ikusiko horrea. Eta antxa esan duzan. Hornita horrinkoa. Eta gila esan, esate ziren, zaila izate zala, da iluna barrian ikuskatzala, goizian goiz, eguardian antatzen nien da antxezun. Hola dezen, dantzatze zala, pixka ditxoi da berriz antatzen. Eta iluntzian zapua, ikotxe guran. Hau zan, ez dakite gila esan, bazan oetzan, baina glasiar moduko, belagoa tankerako zara, baliara bat. Mendiako iztezen gaurtekan bera nazetan. Hola, oso lagoa, gehiago. Hau zan, alturan zeon mendi hori, meseta hori batzera gehiatzen zanak, eta hori gehiak deko baiara guztia. Eta horrela aldatzeko hor dago, hemen karretera bat zeon nola, aiako karretera baino berro. Eta zuez gehiago, uso erraldoi bat, andorrakin, gero pasia bat zeon oso polita, mazotik aramatzezuna, onto xerea beratzeko bai, igual, zekitzen ditu, baina nik. PSP jarriko dago. Eta beste uso bat, eta zoitzen enpikatu zinagoren. Hau pikondo gara bada, baina beste zoitz baten inguruan zita, eta dugu gutzuniak asko gara. Eta pixkaten aurrak hasi gita, sarata haitzen hasi gita, sarata mundilla, eta zer da hori da, ze animalitilla da. Guztat ez du ez ozen. Txaguzarrak. Nuta jate bain txaguzarrak, amundioek. Baina milaka zoitzaren apelin deitzazoen. Gero jagun dugunen goizen, berrizaten nintzen, honen etorri nintzen, hola jarri zera kotxea, gintzakin, da lokatzakin noixe gertatzea, eta baso gehiago, bilerako uso gordinak, beste txori berri bat, eta hau zan, bilatzen nintzen txorila, igual ez dut ikusiko, bultzazpera da. Hau mokoa da, hau begila, eta hemen marratxoa da, begila ezkin, eta hemen belarria beste marratxo bat. Bueno, horta bakarrik lan nintzen, ikusten. Baina gero ikusten juzu beste gauza batzuk, noski. Esango, hau txori bakarrik lan ikusten, ondaz. Baina, bestela bai ikustea gauza batzuk, txori jarraitu.
Bai beste arrazi txarra bat, baina hoxe beste egin lortu. Eta hau zan pixka eta horra jarraituta ja kosta bueltatu nintzen, da tiren unkoraka, hau boguenen da. Berri hori, hori zia ikusten, da garri etu. Hori zia zela. Kangurok, manglar tartian, erratxeia, Luis Cabello, han dago, ikon ikusiko zen batzuk, txori bat dagoela moria, ite una holako, zer bat, kami xerebro bat iteko, hori iteko batera bat bezala, eta dantzen azteko, tititititi, da, oza, garra egiteko. Hau da, beste espezietakoa, baina normalen telebizan jartzen gue, kolore handiena, politena azkenak eta, hau beste bat da. Eta hau beste, duna gara polita. Hau da, batzuk igual ezagutuko zuen, hau pasoi bat da, abutar da erderaz, eta hango espezio bat da, eta da kortekoan dago. Momentu hortan dago kantatzen, eta zaku bat zintxirik agatzen zaio, oso dotore jartzeko, eta eni erakartzeko, eta gainitzeko gakizu. Eta, hori da, habitata tipiko hango da, eta pasoi hor kantatzen. Bai, Toto gehiago, pintxanak horrek hango itxe dotore bat, fan mundu ginda. Hango zikoina bat, eta aldatu nintzen Townsville izeneko hiri batea, han goian handienetakoa, izango handiena egin ikuste dela. Eta tropikoan haure bai, eguerdian, amabilak, ordu bitartian zen ordu kriminalena. Eta 41 gradu, humedadia. Piskat goatzen nahi da momentu hori, txabertan, Eta hau zen, bizitzaz beteta zen, naizte guardia izan ez dela oso ordu hona, bizitzaz beteta zen. Gato pilak, bastante lan duka, egia esan, arreta dituzian. Beste bat. Hemen pasian, dana hau egaztik gero eta zen hau dana. Eta ikozinean da bazotan musatik dezian. Musatik dezian. Hau da antzar ata munduko bat, oso xelebrian bakarrikan dana. Eta hemen arreko eskorra handia duzion, eta gainean, beratza. Hau da beste kukagurra bat, itezuna, baina beste espezie bat, tropikoa badana. Hau da, kakatu bat, baina kierre handia, eta itezuen, Kriston zara eta itezuen, da hola, mantxo ikizun nola, matezun heroiko izia, baina ez zeziko leheritzen. Hola itezuen eman, mantxo, eta ez errez. Eta gaitu nintzen bezetoki honetan, haure bai egaztiantzako oso toki mazan. Eta hemen bai, nintzen bainatu gorre, gutxu bat zen. Baina alare, hortzea zertzu. Haure ama ideali nire mazkoa ere. Gazantzia, horre sartu. Sartu egin, txori gabe gatuko. Eta beste txori batzuk, beste txantxan horri bat. Hangoa, eta txiki batzuk, txikiak, zuaitzetan. Eta jarraitu, eta kostan, ura marroia, zera bila ikidu. Ura marroia, ezerra, zera, olatu gabe, sopa, nahi bazatetan bezera, zentzazio berdinak baino, eta freskatu nahi, geho itxeakuteko hori dutxaran egarra bat hartu, freskatu, harra pasat dago, niko izan, kotxe barroan egotako, eta kotxeare kiskaltzen zelako, barrotik labi antezon. Eta gure eta sartu, rabero bagari. Eta larra lehenokoak, hori belaretan, hori izan ondaretan, eta hori egun zendila da, loin mortxe da. Mundial, hori izeko bozetan azizan argitzen, eta azizian, uso txuri hori pasatzen, pasa, egundaka pasatzen azizian. Oso zeago poliak. Eguzi arten, atzian daude koraleko barrerako guardia daude atzian. Isla horien atzian. Oso paradisiakoa, bertxuna, zerakoa arrezifeko bertxuna. Eta, kartela, ditu, kartela dezu hori hori. Kasuari, da hango ustruka berezi bat. Zatu gure da, egazti arkaikoen artako bat. Dinosaurion garaikoa, oso zarra. Eta, behitu, hantxe neon, karateran gidatzen, han ikuste ditut bi animalia hundi eta zer eta hori, kasualio. Gehatu nintzen, hantxe torri zen, tik korrika, heldua eta txitar. Eta hori izatea, peligrosoa, heldua txitar gintopatzea. Eta hori hantxe torri zen, heldua torri zen, lehiotik hau burua sartu zuen hola, hola behitu zian, altea zen, eta gero hor txegatu zian. Eta bat zen Aliatu nintzen toki batera, berez hau zan tokia kasualiak ikusteko, baina area bideen tokatzen ditu. Gero baina nitu ikusi, gero galdu ziren da. Aizu, kasualiak eta ikuste, ja ba, hemen da, ikusi junik. Baina han ez zauden, egin ikusi.
Gero, jakin nintzen handik kostatik barrenean jo nintzen, eta beste mendikate gunkoa zon, meseta mundi bat, hango jantzuna altura mundi bat, 1000 metro inguruan zion, eta bai fresko itezula, oso ondo dut ezan hango jan. Eta hantzan oso toki bolita, urjauziz beteta, zuloz beteta, kraterrak eta horako oso bai politezuna. Eta alazadon, freskoa, hau izan zen, netzako gara ezo. Egiten zen toki bat aukeratzeko da Australian bizitzeko, hau izan azkenetako alde izango. Urjauzi gehiago, karreteran jarritez izuen arten zaitea hemen, nahi bai zuen, urjauzian ruta nahi bai zuen kotxez. Entonces zinean, da izazkazun. Nahi anean, urjauzi. Nigerian jun, txorrotan azpin jarri, mundia da. Eta gero, hau ja oso hartu da. Eta karretera hau zen, Queensland osoan, zegoen altura gehienan zegoen karretera. 1100 metro. Hau asko da, oso altu da. Eta hau zen, krater bat, bere garaian, nengo zen. Eta gero sedimentua pilatu zen, da tabar, hemen dago azalpe guztia, eta ez dekorretu nahi bat, baina, ikusteko. Krater bat zela, beste, zera batzuk, iratze garoa hundi batzuk, zuhaitz modukoak, pelikuletakoa, Jurassic Park ematezen horrek, egunero. Gero esatuko dituzue kanguroak. Gero walabik, beste atzuk eba esatuko dituzue. Eta gero daude paden eloiak, zuhaitz basoko makarrik handagoenak, hori txiki gidianak. Arratu ya baina txera handikoa. Eta hori txiki entzun eta askotan, azkeneko orduan pasatzen nintzen, basotikan, eta hain behar dure ez. Pasatzen nintzen, pa, entzutezen egun da. Zer da hori? Berriz eta, hemen ulertzen zertzen hori da, pa, entzutezen, baso barruan. Zer da hori da? Azkenean kontuatu nintzen kanguro ziala. Eta boituta gaude, txukola entzutea, baina hori zantu da, biltzen, pa, entzutezen. Eta gara, ostrotan, ikiarri entzutezen da, basoko jantzunakin bai, ikiarri entzutezen. Eta gero, hau ikusi nire bai. Kanguro daude hiru mota biak izan ditutenak, eta gero daude zuhaitzetako kanguro daude. Eta daude espezie gutxi, eta igual egokiak dozena bat, munduan, eta igual 10 Australian daude. Eta horietako bat, hau da. Australian 2 espezie daude. Eta daude espezie hau, eta hola, horako txiki baten, hemen goian, tropikoan. Eta beste bat, pixka gorago, 1 kilometro gorago, beste baso ere baten. Eta jazta. Esan zien, toki hontariak nintzen, esan zien, hambre bat ikusi nola galetu nire nahizu, hemen entzun dut kanguro arborikoak eta ikustia da. Bai, niozo da etorri nahiz baina, behin makarrik ikusi. Bai, joder, aztakiko, bueno, behintzat zaiatuko nahiz da. Zuhaitz kiarri hondi zauden, eta, bueno, behintzat goian behituko eta gaina esan zien, hori, goian txikutatzen zela eta zailak zela dukatzeko. Orduan, nire esan, saltu eta ja hasieratik behitu, eta 5 minutu baino lehenago, topatu goian. Antxe zeon, eta nian arrazia, guztana da. Hori guztana, txintxirika dagan hori. Eltzia badake, baina txintxirika ez da, tximuna ez da. Eta gero, hemen, aprobetxatu nun, txinbo hartu, ependik gani hausin nula, eta errekan, garritzea, belagoan bezala. Urjauziak, eta horako baten, zer tropikalan barrun, 1 metro sakoneko krater bat. Hor barrun esan zien, belatzak hemen kabileik ezula. Baina azkeneko txitak eta eroitzitze xiola gure eta lako duzen. Eta hor harritzea gueltek ezake. Eta hori, zulo ikiarri handia, eta hemen da azalpe guztia. 1 metroko dana, sakonera gehi saltua zeuna, dana 1 metro baino gehiago ziala, eta bar. Eta zumen dilako, beste azalpe guztia bat. Eta berrize, azalpentzea, kasuari dut. Bueltatzen egin zala kotxian, sarreratik oso gertu, berrize, kasuari dut. Aurreatu, eta bertan, hemendikan atea dakaten distantzia bezala. Hortxe gatuztea. Hola niko da baiten nian noski, hori animalio eukita, nola ez etingo nire behintzat, hola zintzan. Hola soño egiten azintzan, urreatu gintzan, eta hori nola zintzan, soño egiten, eta asko urreatu zen. Eta justu pasan nintzen, pixka garutza goia, antxe puntzan mendian gora, pasan nintzen, da familia bat ikusi non biunekin, da zen jo, antxe bat kasuaria ikusi eta, eta bai, baina hemen zarrekan eba ikusi kangurua eta zea, eta berrize, kangurua da. Eta gaina Andria gola esan zuen, hor da, nik enon ikusi, lehenago bai, baina berrize enon ikusi da, jo, hasi bizta da kasuna, zuto, bako eso. Eta azkenean hor zain beste dikote bat zarra bat etorri zan, ikusi zuen, eta gaziak atu zen isken umei da.
Olako baten zuaitzetetik berak etxizan, bantxe gutzen, kangura bezala, bantxe gutzen. Nik dakinanez oso arrunta ez da hori, normalen zuaitzetan biltzea. Periodiz oso bezala. Izia da izan. Hau beste indiodeak bat, tropikokoa, hanka narantzakin. Beste txantxako hori bat. Hau da, Abe Replays izen hau. Egoteia bat dokumentaletan ondio ite dituenak eta